Sasoi horretan, esaterako ekintzetako bat izan zen garai herria hartzi. Bai, garai herria hartu iren, sarratu iren dana. Bai, hori bai, horretan ez. Bai, horretaz ez dakik gauze asko dinik, Mutilek ziren orduen. Eieren hori, bai. Asi eske, mendiren zoazien, joetera zirenean, zuzaz bai. Zeozak prestatute bidere. Zuek orduan momentu hartan ez zenuen jakiten zer itaren mutilek. Ez. Gero jakin dozue, liburuetan irakurrite eta. Bai. Bueno, eta 78 mutilek harrapatu egiten da bez, ezta? Bai. Ba, Ibañez, Javier Anaia, Luken, zelan da, Itxue zelan da, Isidoro, beste bat emape bai, 11 uste zirela. Baina berak lortu zuen. Bera salto jeuen komunetik eskala bategaz salto jeuen, errekaraz, oinatik, bai, bera hanka jeuen. Eta gero atrapere esan bai, Zornotzakoak. Juan Mari, Jon, Leopoldo, Kuku, murtziano bat oso majoa, bere motorrean eroauta zen papelak, mama mia. Gehiago, Berrio. Berrio nora badie? Ez, Berrio, ategortu ez, Berrio bakarrik. Bueno, eze duzu berriro, baina abizenekin, Juan Mari... Juan Mari Zulaga. Eta Jon? Idigoraz, Herrikabeitia. Idigoraz, Herrikabeitia. Eta horrek, segaitik harrapatu abizen horrek? Ba, ez daki momentuz fijo segaitik izan zan, si fue por lo de Melitón, fue por lo de la corona, nik uste dizen zela koroiarena. Se desagertu izan koroia. Noren koroia? De la Virgen del Carmen, en la Rea. Gertatu zan, ba, herriak, edo berbaiten gendunek, esaten gendun, dagola matrimonio bat, dekoz ez da izeme alaba, karmelitak, mutilek eta neskak. Batak monja eta bestiek, bost edo ez da izemak. Eta herriek guri zeuen, areizek koronatzea, ama berginea. Caes, venía el famoso ese diputado, no sé qué, hil zena gero... Osa, beste bate koronatu behar bala... Bai, diputado edo zer zen hori, gero hil zen hortze, Gorbeirentxe goiezela, kabina baten hortze geratu zen, lehabian tikiteka. Etxebarria edo? Hor ez da izelan zen, bai, antxe gelde, eta aizek kodo nagoen. Eta hortik gorak uste dut zela hartu ere zenak. Eta jezgaren ziren horizek, Leopoldo Barriz, beti esateren. Leopoldo zen oso handibet. Caja de Ahorros Municipalean lan egeuen. Eta zen umetxu bat bezala. Eta esategoela, aie, llámale a Basaldúa que me saque de aquí. Oso ona, mutilo oso ona. Baina, lapurtu ebien koroa bat ematzuk, ez dakigu, no? Baina bat ematzuk. Bai, lapurtu eren koroia, baina gero agertu zen. Agertu zen, bai. Koroieuen, con la corona de la Virgen Carmelokoa gaz edo lango bat. Osea, beren koroia esan izan. Eta honek pasatzen jakina da, alde batetik, Zumalderen taldekoak zirenak, eta beste alde batetik Zornotzakoiek alkartzen direla... Batu ziren martutenen. Kokartzela. Ze, hemen eieren uste dut, 5 egun edo, 4 egun edo irezen Bilbon. Baina, estado de excepción izan zen Donosti, eta horregaitik eroaren zen al estado de excepción. Horten topatu ziren handanak. Eta nire senarrak esateuen. Nunca creo que me han salido las lágrimas como
aquel chico que me dio una manzana, bota jotzelan sagar bat, es lo único que tengo esaotzela. Eta sagar bat botatzen, eta zauen, las lágrimas me han salido, bai, beti zaten. Komisariati pasatetan. Bai. Zumalderen taldekoek urtiek ingo da eskartzelan, baina Zornotzarrak harin urtengo da besta. Harin urteren, bai. Egun batzuk egin. Baina Zornotzak hori, kaskarreko batzuk emotzi izan, baina besteari, las de Dios. Gero, Zornotzako bat, zuk aipatu duzuna Juan Mari Zuluaga, gero zure senarra izan zen, gero nire. Bai. Eta horregatik dakizu zuk ze pasatu diaken ez. Bai. Bueno, gainera, zure senarra izango zana gero, eta Joni Digoraz, eta Leopoldo López, eta Kuku Martziano, eta berri hori. Eta pelotarize, Amorebieta kuarto bai, egon zan, barruan. Horrek, urtengo dabe, inoko kargu barik hartzen. ESB barik, urteren kalera, bai.